Adoptatu nuen nire lehengo txakur zaharra. Zan arratu txakur bat, 13 urtekoa. Lagun, deitze esan. 13 urtekoa. Bai, Ideia horrekin joan zinen txakurtegira, esanez, txakur zahar bat ekarriko dugu etxera. bai, porque azkenen ikusten un txakur pila bat zeudela, gazteak eta txakurkumeak beti ateratzen zian askar-askar, eta beti helduak eta zaharrak gelditzen zian. Eta adoptatzerako garaian jendeak ez du arazorik nahi du txakur perfecto bat. Eta hori ez da existitzen. Txakurretan, ez jendea. Ez dago jende perfektua, bat txakurrak ez da ere. Zer gomendatuko zenioke txakurra adoptatzeko prest dagoen pertsona bati? Bueno, gomendatuko nioke lehenengo jakitea ze bizimodua dakan, horrela segun ze bizimodu dakan edo ze ordutegia dakan, txakur bat edo beste bat. Esango nioke adoptatzea. Adibidez, nire kasuan, txakur gazte bat ezin dut eduki. Txakur bat behar duena 3 orduko paseo bat, energia handia dakan txakurra, nik badakit, oain ezin dutela eduki. Orduan, hori de bai argi eduki behar deu, bakoitzak behar deguna. Osea, ezin deuna eginda, nik igual 12 ordu egiten dut lan, baina border collie bat nahi dut. Ez.